Xabi Berazategi zorionak bigarren postua lortu duzu aurtengo lehendakari txapelketan, lehenengo postua 27koetan, gaurkoa ez da espero bezalako lasterketa izan, ez zeate aurren ibili, baina burrukan ibili zarete, txapelketa lortzeke, zaila zeon, utxine saiatu zarete, baina orokorrean suposatzen dut udako laburpen ona iten zuela, ez? Bai, kontentu temporada bukaera honekin. Egia da gaur oso zailek ziren irabazteko, baina bueno, karrera irabazteatea geha, general hori aztuta, baina karrera diferente izan da. Azkenen, barbariko tramo horrek desente aldatzen zuen karrera, eskapadaikeko leku hau polik ezan, eta azkenen grupa handi bat inda, eta ez nintzen dugu garrapa gero. Batzen ekiten beraz Tokio nazala, baina ez zeate gai izan horra goteko, Liarni ostian parai bat egon da, batzuk aprobetxatu dute, bake oso indartsu tiraka jarria, eta hor momentu baten desagertu zarete tropela aurretik, ez? Bai, hori da, azkenen lehengo rekorridoekin ez genduken jano metro bat behare, eta hoengo horrekin jende gehiago moitzeko aukera izan du, jende asko ibili da erasotan, eta azkenen gordore asko juntau die, atzen elkarri behi da gehaugea, eta jo nindie. Orain bai, azkeneko lasterketa burutu ez, afiliatutan, urrengo urtetik aurrea, profesionaletan ametsa burutzea ez? Hoi da, kontentu, ja afizionatutako temporada hau fasea bukauta eta berri egin hasteko gogokin. Zorionak sortean. Bai, eskerrik asko.